Egunon guztioi, Orion gara gaurko honetan eta klasikoa den guztiak duen zapore horrekin egingo dugu gaurko emanaldia. Non eta Oriotik eta estropada mamitxo izango da, ondoko itsasoa dugulako eta olatu ederrak izango ditugulako, hori bai. Ezin hartu poparian gaur trabeskako lana izango dute gehien bat eta zailtasun handiak gure kirolarientzat, patroientzat, arraunlarientzat, eta horrek emango dio xarma berezi Orio kanpina bandera hauei gaurko honetan. Ibon Gaztañazpi, egunon. Eta zure ere, Mikel. Pozik, etorri gara zure herrira, ikusita gainera ze tankera duen itsasoa gaurko honetan, oraindik alaiago. Ondoko itsasoa, ekarri aldia, oraintxe bat, 2 metro hemen Orioko barran, Mikel, Orio ipatu duzu, Orion gaude, eta zehaztuko nuke, Orioko barra. Toki oso biurri eta arriskutsua hemen bertan, jende askok, marinel askok, bizia galdu dute, koran beude, denak, esan nahi nuke, hor matzarra egintzen eta, bueno, asko konpondu zen, orain zarrera atondua dago, eta honek bestea beste, zerrekarri duen? Ba, estropada eremu, fidagarri bat, hori kosta izaion, nolabait ere, zirkuituan estropada eremua asentatzea, esango nuke. Bueno, orain bi, baten orain bi, atzo jokatu zutena, hemen beste bate itsasoan, ibaiaren eragina nire ustez, hein handi batean, libratzen duena, eta alde horretatik nire iruditzen zait estropada tekniko, estropada eremu oso teknikoa dela, gaurko giroarekin, gustagarria ikusteko, bi favorita handi, arraun lagunak eta orde bai, baina nik oraindik ez dezagutzen, estropada jokatu gabe, bandera astindu denik, eta gaur ere lanako gotik egin beharko dute, bi horiek eta gainerako guztiak bandera preziatu hau etxera eramaten. Eta berezia izan daiteke arraun lagunakekoentzat, hemen Orio kanpina bandera joko handelarik espaitu inoiz irabazi egungo lider indartsuak. Ea ba, ze gertatzen den gaurko honetan, Eritz Hernandez lankidearekin bat egin behar dugu, egunon Eritz eta nahi duzunean aurrera. Egunon guztioi, egun ederra dugu eta Orio partean, aipatu duzu estropada eremu berezia dela gaurkoa eta horren inguruan hitz egin dugu arraunlari zein entrenatzaiekin. Gaurkoan hasiera baten behintzat lehenengo kalea, errebote, errepumpo hori duena inorketzu ez du nahi, eta ez da bigarrena ere ez. 3 eta 4 hasiera baten onak, baina Ibon askotan diogun bezala, arraunean egin behar dira onak edo txarrak kaleak. Hauexek protagonisten intzak gaur hemen Orion bildu ditugunak. Zatzokua ondo atez zitzaigun, bi estropada balioe. Bai, ni motorrakin atea naiz, eta bata eta bila zikinago dozte, 3 ataloa baino, batez ere bata, guri bata tokatu igu. Orduan da pixka bat hortikan saiestea, beste kontraioak uste iguten pixka bat beraien kalia hartzea hor, pixka klabia da aurreneko luzian, eta gero bueltane pixka erdira jo, eta hortikan baloratu, pena merezi duen batea sartu, 0 aldea, edo hor jarraitu, o minon, oloatu baga garbila da, minon bere zikintasun puntuekin. Pues a ver, nosotras evidentemente no queríamos la 1, pero al final, como está hoy la mar, que hay una ola tendida bastante larga, no hay mucho viento, entonces no sé si afectará demasiado ese rebote que normalmente estamos acostumbrados a ver. Bai, arranketa bat topa dugu, eta bueno, dirudi gorantzago bazela, poliki-poliki, xagoak ere bagoaz gero eta hobeto egiten, eta ekipoa konfiantzarekin aurrera goaz. Bueno, beti nahi izatea hobeto xio egitea, egia azken bai lehengo azte bukeran 2-9 postu egin da atzoko 10 postu horrekin, pixkate mateu, sentsazioei, ez? Baina, bueno, barrutikan, uste ez dela gauza handik aldatu, atzo estropa erdila baino gehixio hortxe burrukan junginan. Bai, bueno, ni bata baino bi irutzi zait, 3 eta 4 aldatuko nuke, igual, baina, bueno, hor erditi junda, nik uste inungo aitzekilik ez da hola, eta, bueno, daun tokitikan, tokatzean tokitikan inin bier da. Iñaki, Arrasti, zorrotz, handik sasoiko, gaurrera, baina prestaketa horretik ikusten da. Gaur ere barruan da, eta azkenean. Zaiak eragiten du. Kaleen gora bera bukatzeko, Mikel. Dagoen tokitik, tokatuen tokitik joan behar. Ez baitago besterik, eta hori asko dakin batek esana, Bueno, elkarrizketan ostean, goazen orain datu teknikoekin, beti bezala, Asti eta Euskalmeteko teknikarien laguntzarekin prestatutako informazioa duzu. Bueno, lehenbizikoa, Mikel, hause, eguneko marea, begira, 11 eta 4 izan da, zera, itxas bera, 69ko koefizientea, beraz, marea bizitan sartuko gara, zera guztiak, txanda guztiak jokatuko dira, ura. Gorantz delarik, eta batez ere, 12:30 ordu batatik aurrera, korronteak indarra handia
hartuko du, eta horrek iruditzen zait, batezente bihurritu dezakeela estropada eremua, eta batez ere gu gauden hemen barra eskolera harri gurtzi honen parean. Kanpoa, eremuaren norabideagatik libreago geratuko baita, nola baita ere itsasoak eta ibaiak topo egiten duten leku horretu. Esate baterako, Euskola Beligako 3. txanda, ordu bat eta 20an gogor joko du, teknikoki bihar sartuko gara, marea bizitan gaude, ia. Bueno, eta batimetria orain, Ibon. Hori da, bueno, hause, Orioko barra, hause joera, kanpoko kaleak 12 metro, ondo gehiago izango du lehenbizikoa baina mollarri inguru horretan laukalek hor berdinduta danak. Berdinduta, Hausen iritzat puntu, bueno, horre markatu dagoen puntu hori, eta hor minutu terdian edo lehenbiziko kale horrek ondo gutxiago izango du, eta hori nabarmen errepunpakune bihurtzen da. Bataz besteko olatua iragarri digutena, 1,7 metro kanpoko aldean, batimetria horrexengatik, neurri hori izango da. Baina, hemen, elmuga gune honetan, 2 metrokoak eta ikusten ari gara. Nabarmen ikusten da, bai. Ikusten ari gara, goikti bera, ari dela, betetzen pronostikoa, eta olatuaren norabidea, laugarren kaletik, lehenbizikora bezala. Askotan aipatzen dugu, Zumaiarekin duen antzekotasuna, estropada eremu honek. Aizea, ura buelta hartatuta, dagoeneko iparrekialdetik kokatu da, goizean ego aizea izan dugu, begira nola jotzen duen, laugarren kaletik, lehenbizikora kanporantz, eta korrontea, itxasokoa, ego ekialderantz, mendebaldik sartzen da, olatuak bezalaxe. Beraz, esan ari gara, hau eremu teknikoa dela, baldintza hauekin, iruditzen zait, are eta teknikoago bihurtuko dela. Bueno, itxasoko estropadak, begira, zuritasun ederra ditugu hemen, eta honek adierazten du, nolako indarra dugun hemen gure kantauriko txoko honetan. Bueno, Orio kanpina bandera, hemen usadio zaharra dute estropadek, pentsatzazue, guztira 24 emakumen saioak eta alata guztiz ere, teknikoki izen honekin, udalaren bultzadarekin, Orio kanpina banderarekin, 12. edizioa da, eta zelkapena horrela dugu, Arraun Lagunak orain arte jokatutako estropada guztietan nagusi izan da. Tolosaldea 2. 76 punturekin, baina hortxe dira. Podiumeko 2. da 3. toki horiek aidean, ikusi Orio 74rekin, Donostiarra ere bai, gero, Hondarribia, Lasaietan 46rekin, Ibaikak 29 ditu, Ibaikak atzo pausutxo galanta eman zuen, kau hori aurrea hartuta, eta baditu, 4 puntu eder, playoffa saiestu alizateko, baina, oraindikan estropada garrantzitsua falta dira. Eta tiran zuloan 14 punturekin. Eta dida batean aurkeztu egingo ditugu, lehenengo eskalea gogoratu, Ibaike izango dugu lehen kaletik, 2. Hondarribia, 3. Kauda Cruz eta 4. Tiran. Eta hemen lehen kaletik arituko den Ibaikaren eskifaia. Igualdaketa, Errenteriarren tostetan, Usue Rodríguez sartu da, 4. tostan, Iba Maria Maziaren tostaldaketa karri du, aurrekalari aldaketa, Mikel, Magiri arte, eta 3. aldaketa, 5. normaldean hortxe aritzen da, Nerea Deobarro. Bueno, hemen Hondarribia, aldaketa pare bat bai. Hori da, biak espaldan gainera, Maider Peñalba eta Erika Badiola sartu dira, eta honek zer eragin du, Katalin Negrete eta Magi Olaskoagaren tostaldaketa atzoko eskifaiarekin alderatuta. Irudetan Kauda Cruz, Natalia Tubio, patroilanetan gogoratu, bera dela, 4 puntuko rentarekin, EITB sariari begira lidertzan. Hori da, hortxe gusten dugu, Laura Plazes, gaurko aldaketa bakarra, estribor espaldan sartu dena, Ainhoa Patinoren tosta aldaketa. Tanketik hasi zen, orain espaldara, azken estropadeta. Bueno, eta 4. kaletik tiran, Irene del Rio patroilanetan, eta hemen ere aldaketatxo bi estropalari sartu dira, biak baborrean, Eba Rodríguez eta Carla Rosendo, Romina Santome gaur brankari, atzo 5. tostan. Ez da lehenengo aldia, askotan egiten du mugimendu. Eta gero, Mikel, estropalari tosta saldatu. Bueno, epaileen agindutara zintzo kokatu dira, eta hauen deia jaso eta gero, badatoz estropada eremura. Izena puntu horretara. Bueno, ikusten da, olatuaren eragina, eta alde horretatik, zaitasuna, eta gobernatzeko, alegin handia egin beharko du patroiak, arraunlarien laguntzarekin, estropada eremu hauetan, bestetan ere bai, baina horrelako baldintzetan hori funtsezkoa baita.
olatu aipatzean, olatuak erabiltzea ere, Mikel, egokia dela. Batetik ondoko itsaso azpitik, baina azaleko olatu eta izeolatu eta loaska horiek, beste norabide batzutan. Estropada eremua garbi. Kalei dago kioni. Arazoren bat badu, Miren Garmendiak bai. Korronteleko baita. Moldatu da, eskuan du jadanik estatxa hartuta, prest. Kaleak. Lehenbizikoa inork nahi ez duena. Bueno, esan dezagun, gero, gizonezkoen horrezko txandan, hortik, Urdai bai lidera arituko dela. Ona eta txarra esatera, zauzartzen. Gero nahi ez duena bintzat. Nik ere nuke nahi. Itxasoan normalean, bierdikoak ez dira txarrenak izaten. Bueno, laurak kokatu dira. Alde neurrian, gaur zaitazun gehiago. Hor justu, olatua ditugulako. Aizia ere bai, Aizia estriborranketik, olatua estribor espaldatik. Semaforoa. Argi bide galtzekin gaur, Mikel, Kamporantz, bide galtzekin, argi. Bandera txuria goian. Ondarri bihatzen. Bai, berdea! Eta Ibaik ere bai. Ibaik ere atzen atzarapatuz. Nabarmen. Badoaz ba! 12. jardunaldia aurtengo Euskotren Ligan. Eta Orio Kantina banderaren 12. edizioa jokoan. Ea, hasieratik, Hondarribia eta Kabo, segundu pare bateko errenta hartuta, erditik doazen bi ontzia dira. Ibaikari koste egitzai da. Atzera garrapatu du, nabarmen. Eta gero, kale honek hori zetu, zikinago dela nabarmen. Ibaika, tiran bosan. Atzo ere oso irten apala egintzen, estropada egintzen, oroar tristea. Badirudi estropada eremuak pixka bat exigenteak bihurtzen direnean, olatuakin, nabar, kosta egiten zaio. Momentuz, Hondarribia tarte desentea zabaltzen, minutu bat eta begira nun utzi dituen aurkariak. Kabo 3, Ibaika 4, tiran 6, minutu bakar batean. Inigo Bertiz egin egon ez Mikel, kaian, kortezin laguntzen ari da, Orbañan osire bai, oso gustura duela, la tripulazioa egiten ari den lanarekin, eta arraunketarekin, era bat, eta jo dutela, eta gustura duela, gozatzen, egia esan. 15 kilometro orduko, haizeak. Haize pixka bat bada hori. Bai. Genuen prebizioan 17ko bufadak ziren, markaturiko altuenak, eta iritze zait, hortik gora ere, izango dugula. Tarteare bai, 4 segundu eder, Hondarribiak Kabori, eta gogoratu Kabo eta Ibaikaren artean, bizi-bizirik dagoela, lehia, 12. jardunaldia, guztira 16 dira, emakumeen liga erabakitzeko. Egira Ibaikaren norabidea, oso ohiko mugimenduari da egiten Ibaika, hemen Orioko eremu honetan. Errepunpa eta zikina saiesteko 2. kalera. Tartea gora. Eta Kabo eta Ibaika, atzo adibidez, gertatu ezela, ez da? Bapatean ematen du Ibaika atzeti dala, kosta ingo zaiola, eta dira batean, lehien sartzen dira, errenteriakoek badute abilezi hori. Urrezko puntua, atzo, Ibaikak Kabori errekuperatu zuen. ¡Vamos, me gusta! ¡Sí, sigo ahí! Madi erreteri, posi, patroia. ¡Zartzi, batzen Horreko arranka! minutuan galdu ditu, horreko 40 segundoan, 6 segundu horitatik, Hay que sacarlos. 4 Ibaikak. ¡Tú, nivélame todas! ¡Tú, dentro! ¡Tú, vamos dentro! Eskotan esaten dugu zenin garrantzitsua den, irteeran, trenerua atzerantz ez harrapatzea. Gaur, gutxitan bezain garbi ikusi dugu, nola Ibaikak, olatuaren gatik, atzerantz, trenerua atzerantz zela jarri behar izan dute abian, ontzia. ¡Atrás ese equipo! Entonces nos vamos Bueno, harrapatu dute Kabo, eta horazten da haien lehia. Aurretik garbi Hondarribia. Erlojupeko lanean. Denboraldi honetan askotan ari gara ikusten Hondarribia.
txanda honetan nagusi eta arrastasunez. Kontua da Hondarribiak laugarren aurruti duela zerkapenean. Zulo handia da. Bueno, gaur Cabo da Cruzeko entrenatzailea Eugenio Pena dugu, mikrofonoarekin, aurrera. Ahí vamos, uno delante. Empieza a estirarle, Eugenio Penaren mesua. Bat aurretik, Hondarribia lehiatik kanpo baleko bezala. Hori da, hauen artean, hori da. Asko dago jokoan, Cabo eta Ibaikaren artean, eta jakina. Détenos un segundo ya, Vámonos sin dudas, chavala. Olatuaren horabidearen gatik ere, ziaboga Mikel, kompromiso pixka batekoa, Equipo! Ibaika atzetik aurrera, dotoreari da, konfiantza handia izango dute horrekin. Dagoneko sartu dira Ibaika bere kalean, eta Hondarribia bere kalearen ertzertzetik miren garben. Metro bat gehiago gabe. Olatu baliara, zuluan, zenen garbi guztien. Hay que matar. Nora. Garbi, azpiko itxasoa, azpiko olatua barka, eta azaleko olatu. Confío en vosotras, confío en vosotras. Yo quiero volar. Diferentziak, eros eta nabarmenagoa. Hondarribiak non utzi dituen aurkariak. Tiran bera ere, begira, moldatzen ari da orain. Cabo jetxidazko, igarren luze erdi honetan. Bai. Bueno, badoa ziaboga egitera. Segue equipo, Segue luze, listo. Listo. Segue, va. Ongi azkarra, zabaletik, arazorik gabe. Bost eta 24. Ibaikak. Ibaika bigarren garbi. Zurosoa. 8 segundo gehiago. Cabo eta Tiran. Ibaikarentzat 5 eta 32, Cabo 5 eta 37, Tiranek 5 eta 40. Lehenbiziko luzea egiten, Ibaika Hondarribiak barka. Atzo baino minutu erdi bat gutxiago behar izan du. Orain Hondarribiak maniobra ostean, 10 Ibaikari, 13 Cabo 19 Tiran. Tiranik kosta egin zaio. Ziaboga bukatu eta berriro erritmo hartzerakoan hor. Segundu ederra joan zaizkio. Beharra da Matirretegi, Ibaikako patroiak baborrera joko du bigarren kalera. 10, Ibaika 13, hemen da beste leku batzutan movimendu ohikoa izaten da. Ziabogatik atera, al baldin bada ez du bigarren kalera joan, bukaera nola baitere, zerbait aprobetxatzeko, hori da. Garmendiaren norabidea, ez Ibaikari da begira. Ibaika baborrera. Bai. Orain, Ibaikak luzerdi honetan eusten badio gero bukatzeko eta aukera politak izango ditu. Zero kalera torrita. Momentuz, 4 segundu eder baditu Caboren aurretik. Zenbakiak erresa dira. Ibaikak momentuz baditu 4 puntu, gaur ere horrela bukatzen badu 5. Horrek emango lioke aukera, Caboren atzetik bukatu eskero falta diren 4 estropadetan matematikoki mailari eusteko. Asko da hori. Es ahora, donde hay que demostrar. Azpiti, quiero Azpiti. Y nivel, memoriza ola de babor. Olatua baborretik. Matirretegiren mesuak eta jarduna psikologikoki taldea nola kudeatzen den asko gustatzen. Indarra transmititzen du eta segurtasuna. Horren bentsat mesua, hauze dutelak une txarra, enfilazio batik, eta gero zenen garbi ikusi dugun dronetik, gero baborrari emango dio, segura esan. Eta berriz, segundo hori josiz, Mikel. Bai, baina Ibaika orain 11-12 da, Ziabogan bazen ia 9. Luze honetan Ibaika bere lana ondo ari da egiten, momentu honetan Cabori bitraineru, errenteriako arraunlaria. Hartu berriz, uretan, remata gehiago, final, beati! Garbi ikusten da. Amari, sigo gol final. Baina, hemendik aurrerakoa, laizter aldatu. Garmendiaren norabidea aldatu izango da, iruditzen zen. Remata de pierna. Equipo,
2 minutu dia. Merece la pena. Eman dena, bat! Eta mazir paladan, Topo! Ibaikak jadanik kabori, zazpi, eta 600 metro pasatxo falta dira. Bexi! Bexi! Lau, eso es! Eta beira dronetik, barruko kamarazela ikusten den. Nola datu zen begira 0 kalera. Marinela bezala, hortxe, Oria Ibaiaren sarreraren bila, Ibaiko sarreraren bila. Beste 1 metro barru edo, ematen du izango dutela aukera, olatuak aprobetsatzeko. Zalek galdetzen duten Mikel askotan, eta nola liteke, 2 metroko olatuak eta azpiti pasata olatuak espaida, olatuaren malda txikiagoa baita, olatu handi hau, azpiti pasatzen da, treneduari bultzada izo bat ematen dio, Abiera puntu bat diru palada eta joan egiten. Bat! Dispara! Dispara! Gaur olatu luze hori, Dispara irolatu! ez zait iruditzen, entzun behar da bai, baina ez da izango. Ondarribia orain errentaren jabe izanik, baten du 0 kalera etorriko dela, eta Ibaikak alderantziz, pixka bat ababorrera egin, aurkariak ere oso ondo kudeatzen ditu, kontrolpean dauzka, eta Ibaikak eutxi egingo dio. Baina harrituta nauka Ibaikak, Postuari, bai. Nola eusten dio, nola baitere bigarren kaleari. Elemiziko kalean da, baina oraindik ez da sartu. Eta alderantziz Kaboren norabidea, zain daude, hor olatu pare bat edo hartzeko ilusioarekin, baina estropada badoa, 3 metro falta dira, Ibaikak 11 segundo sartu dizkio, eta ez dut uste posizioetan aldaketak izango ditugu. Tiran berriz estriborrera. Bai, orain. Arriba! Bueno, garbi dator Ondarribia. Saltare! Nahi bezala, hasieran hartutako errentarekin estropada eremuaren jabe, norabidea aukeratzeko. Joaldia eta gora ritmoa. Remata! Remata! Bat uretan! Zu burua! Zu batea! Zu batea! Eta meretzi pala eskasean. Erraunean luze horrein. Hemen dago azken txampan. Eta bi! Ahora! Ondarribia, garbi! Tira! Tomete y atrás con cabeza! Tolotetik atera, bioiko izaten da. Azkeneko txampan. Salta! Salta! Hor dira Iker Cortesek prestatutako arraularia. Gehiago! Gehiago! Gehiago eskatzen du, Garmendia patroia. Ia 6 minutu etortzen, Ondarribia... Bai, 11 eta 26. Orantxe Ibaika. Urrezko bigarren postua, errenteriako entza. Bai, Ibaika. 11 eta 40. Hor dator Cabo da Cruz. Orain bai estriborraldera, baina berandutxo. Azken Kabok 11 eta 45. Iran ere 0 kalera. Egin behineko denbora. Eta hemen dator Tiran. 12-0-8. Bueno, erreferentzia, horrezko txandan arituko diren laba hondientzat, Ondarribia markaturikoa, 11 minutu eta 26 segundo. Orion gara, eta estropada eremu ikusgarri honetan, Orio Kanpina banderaren bigarren edizioa dugu jokoan. Orain, iragarkia. Egunon berriro Oriotik ikusentzule zareten guztioi, emakumeen Orio Kanpina bandera jokoan eta Ondarribiak lehen txanda nahi bezala irabazi du 11-26, bigarren Ibaika, hirugarren Kabo, laugarren Tiran, aurrera Eritze Hernandez. Eta garaipen horren erantzuletako bat Miren Garmendia, Ama Guadalupekoaren patroia da, zorionak Mikel. Mi esker.
Konta iguzu, gaur kalen inguruan asko hitz egin da, bat inok ez zuela nahi, bia ere, hortxe, zuei bia, tokatu zaizue, nolakoa izan da esperientzia? Bai, gaur printzipioz 3 eta 4 hobiak dira, geho bueltan batez ere olatua gehiago aprobetxatu ezakezulako, baina, nahiko ondo haitu geha bitikan, egia rebote pixka da hola zerotikan, ordun horrek molestatu iteu, baina, bueltan kalia mantendu pixka eta seria etorri danean ordun olatuek aprobetxatu itugu bateraka, eta ondo atea zaigula irutze zait. Bai, ze bueltan sartu zaretela ona kostaldera esan genezake, olatuak aprobetxatze aldera. Bai, hori da, seria etorri danean 2 olatu on zaudela, horiek hartzen saiatu geha, ez dugu asko aprobetxatu, ez dago asko aprobetxatzeko, baina, pixkat bota digu eta aprobetxatu dugu hoi. Miren, atzo 3 segundugatik etzineten horrezko txandan sartu, gaur ez dakigu momentuz, ez denboratan ibiliko zareten, zer gehiago eskatu daiteken eskauei? Bai, hortan nahi geha, beti goikoai koizkeiten saiatzen, da, ber gaur lortze deun. Disfrutatu momentuz eginiko lanaz, eta zorionak. Mil esker. Haien lan egin da lasai daude, eta demoraldia txukundoa, tarteka horrezko txandan sartzea, hori da Hondarribiaren erronka. Azten proiektu bezala, sendotzen, eta nik uste urrongo urtera begire eta Miguel, horrezko txanda... Beste pausutxo bat emateko. Nabarmen. Bai. Horrezko txanda ipatuta, berehala izango ditugu horrezko txandako lanean lehen kaletik Tolosaldea, 2. Arraun, 3. Orio, eta 4. Donostiarra. Hor dira, epaileek agindua noiz emango zain, eta guazen eskifaiekin. Azteko Tolosaldean patroi aldaketa azte urero bezala. Hori batetik eta besteare, Miguel, asmatuko zenuke. Tolosaldean aldaketa. Frankaldekoa. Frankaldeko, asterokoa, beti-betikoa. Hori da. Malen eskitxaber gaur, espalda baborrean lanean, eta Garazi Zorozabal, atzo Kastron aritu zen, gaur lehorrean geratu da. 2. kaletik Arraun Lagunak, begira hor, Tolosarrak, elkartasuna, konfiantza. Beste kirol batzua diatorren erritua, urte batzuk bai, Ara horrek ere. Batean. Homari, etxabe prestatutako taldea. Ta Naiara Martin. Horixe, aldaketa bakarra, eta estriborrean horrek zer eragin duen, udanekoenaga berriro 3. tostatik mastatostara, eta atzo mastatostan aritu zen Naiak Kariazkoe, estribor espaldara, Ania Perez, gaur atxeden edo lehorrean. 2. kaletik lidera beraz, 3. etxeko traineru arituko da, hori jo. Aldaketa batzuk bai, batetik baurrean Nagore Iturralde sartu da, Claudia Armora, Amaiarregi eta Ider Barbaren tostaldaketa, gaur Biki Piñeiro, aurrekalari eta estriborrean Alaine berezi hartua bakarrik esango nuke sartu dela, baina Naia Badiolak eta Itxasko Nogetak tostak trukatu dituzte, eta baita Ane Arrutik eta Ainoa Etxenik ere. Gaur Lapurtarra estriborranketik. Eta 4. kaletik arituko da Donostiarra Rufo Urtiz bereak prestatutako taldea. Baitxaso uzkudun, gaur atzo aritu etzenetatik, gaur lanerako jarri duna Rufok, Oskarren tostan, Maider Zumeta, estribor, babor espaldatik, estribor espaldara pasata. Salida rápida, Irtera azkarra esan du, ezta? Hori esan dute, baina momentuz agindu hori izango dute agian. Gora beraren bat izan delako estatxarekin. Edota, justu, olatu seria datorrenean, hor eustea, zailtasun handiagoa izango dela. Bai. Ea ba. Irudi honetan nola ikusten den, barbarra ditzen diguna, zikina. Trapalea handia izan gabe, ondoko itxasoa pata, begira nola dagoen, askotan erabiltzen dugun, esan postura Miguel, irakiten. Itzea irakiten bezala. Txarra arraunera. Eta esan dugu, hasieran, baina berandu heldu diren arrauntzaleentzat, datu hau, azpimarragarria. Arraun Lagunakek, Orio Kanpina bandera, jokatutako 11 edizioietan ez du behin ere irabazi. San Juanek lau ditu, etxeko traineroak Oriok beste lau, Zumaiak bat, Ibaikak bat eta Donostiarrak bat. Hor dute, gaurko erronka, Arraun Lagunakek. Erronka handia. Estropadaren honetako marka, San Juanek, 2018an 10 eta 46koa. Gaur ez dago, markagiru. 10 eta 46koa, Hondarribiak 11 eta 6, hori da.
Arrauntziare bai, izan handirik ez, baina zerbait badabil. Estropada eremua, nahiko garbi dago, ontzi desente, Orioko kirol portutik ateratakoak, etari aldetik ere bai, eta... Panorama dago hemendik, Mikel, ikusmilerako dotorea. Mollarri batetik, anarri bestera, San Anton mendia. Hemen giro garbia denean, matxitxakoraino, ederki ikusten da, mendebaldera, eta ekialderantzere giro garbiarekin, Baionako zirare, bai, gauez eta Gaionako itxasargea ikusten da. Gehiago, esango dizut, Zarauzko, Narroz jauregia, eta Orioko barra hau da, Bizkaiko golkoko, kosta osoko, hegoaldeen dagoen puntu Euskal Herrian, zerakoa Zarauzkoa, eta gero Orioko barra. Hor, zulua egiten du kostak, Bizkaiko golkoak, eta hemen txen. Egoaldeneko puntu hause du. Jende guztia jakingo balu, oindala mende batzu noraino sartzen zen itxasoa. Pentsa. Urtetan, Zarauzko urtetan, baserri girokoa dena, hor ontziola. Pentsa, urtetaraino. Bueno, Zarautz fadura, Fadura eta Orioko, Oria ibaia bezala xe, Zarautz ere, zugan duzu, Mikel, ontziola lekua. Bai. Ederki aldatuta dago. Bai, Zarautz eta baita hori juen. Horrutziko dugu. Bai. Lankideok. Eritz. Bandera urdinarekin Tolosaldeari abisu eman dio epaileak, ez dakit sartu egin den edo ez estropada eremua, baina hori bandera urdina Tolosaldearentzat. Bueno, horrek esan nahi du, urrengoan, bigarren bat balego, 3 segunduko zigorra izango lukela. Bueno, Mikel, jakin dupa. Kaletu diot, hemen dorreko paliari, beroketa garaian, 0 kaletik egitea. Bueno, eremu barrura sartu da, hori oso arautua dago. Bai. Uke muiko horrean ere bai. Bueno, ez da txakartzen, patroiak, eta astear da, bigarren txanda, horrezko txanda. Barruko irudi horretin nola ikusi dugun, patroiaren, arraun luzearen, taborta luzeak, denak oso ezberdinak. Fibrazkoa, astudilok, egurrezkoa zerak, tolosarrak, laienek, eta beste biak egurrezkoa, baina zintarekin eta pasa. Bakoitza bere kapritxora, bere ara jarrita. Arraunlariek ere, bai, geroz eta gehiago. Bandera zuria, tolos. Bueno, oraindik Orio berri sartzeko asmotan dabil. Haulekua bera baita Biurria, eta izango duzu gogoan, atzeko, itxasoko, beste estropa eremuan, barra bete-betean, irtera jartzeko eta benetan zen toki. Biurria eta zailtasun handiko. Benepaileak, lehorreko epaileak, noski, uretan badira. Hortxe, soka plomadarekin botata, nola zeukan, epaileak. Legezarrera oraindik. Teknologia erabili egin behar da, baina legezarreko egipziarrak bezala xe, da, ohitura horiek garai bateko teknologia zen asko. Arazo asko guztiek ere. Orantxe, eskura du, etxanizek eta hartu du. Abante orain. Eman proa! Laurak ez da txalduta. Kipineir hori mateko. Irtera azkarra izango dela irututik. Bai, espada nobe. Begira, orantxe, olatu hau pasata. Orantxe berko luke ba. Bandera txuria gora. Bai! Bidali dituzte lanera. Eta Orio, azkena izan da sartzen da. Bera zegoela hor erne eta hori. Irtera hona mandu etxeko treneroak. Bai. Jaga, lehen kaletik Tolosaldea, behar bada beroketan ere, horregaitik jakin nahi horrekin, ezagutu nahi horrekin hor gaur zertzegoen, hortik egin dute bekatu. Donostiarrari, usta zaio, irteran ritmo hartzea, Bai. Orio, branka horretik sartuta. Lehenengo metro hauetan, olatuen eragina gainditu behar da.
Eta Orio eta Tolosaldeak, segundu pare bat, Arraun Lagunak 3. eta Donostiarra 4. 3 segundoko atzerapenari. Bueno, Arraunen irterarekin pixka bat garrituta. Bai. Minutu bat etzerako. Orio irten da ondo. Ea ba hori. Amarreko askatu du bakarren batek. Iruki, ez dut banka. Honek lagundu beharko lioke hori. Bai. Arrauketa asentatzen, Donostiarra ere ematen du estutzen hasia dela. Arraun Lagunak segundu bate errekuperatuta. Arraun Lagunaken inguruan, Mikel? Atzo ez, baina estropada gehienetan, lehenbiziko luzearen bigarren erdian, hortxe egiten dut. Hanka eta abenia. Ondo bukatzeko eskatzen du Andrea Astudillo. Arraun Lagunakeko patroia. Claro geratu, equipo. Zagirre. Zapalduta. Eta Oriok eusten dio. Lehen postuan. Tolosaldea ere ondo. Ongi Tolosaldea. Atzetik Donostiako bitrainerua. Pero de irnos, Iruki. Konparaketan Orio Hondarribia baino 5 segundo azkarrago eta txanda honetako azkena den Donostiarra segundu bakar bat orain 2 segundu bizkorrago lehen txandako Garaia baino. Bueno, Tolosaldea ere lehentzeko kale horretatik. Ondatzen ari da. Oriok atzo bala egin zuen. Laugarren bukatu zuelako bakarrik. Konferentziare handiak. Zino betokin dio ba. Saio honi. Motore bai. Beno, Arraun Lagunak oran. Hirugarren minutuan, 3 segundu atzetik. Azkenengo minutuan egon kortu egin dira diferentziak. Ea orain. Gero, hor Mikel jakitzu horra azpitik zer dagoen. Tokia bihurria dago gotik. 3 minutuko lana eginda, Orio buruan orain di. Bai, eta zaintzen, hori Arraun Lagunaken reakzio hori, beti erreakzionatu izan du, aurten urtean, modu ezin hobean, ataka estuan eta jarri dutenean bere aurkariek. 100 metro, balizara iristeko, begira oraintxe, segundu bat errekuperatu duela dirudi Arraunek. Arraun bat, 2 eta 3. Hogeita hamasei palaterri. Pixka bat atzerago, Donostiarra. Hala ere, konparaketan, Hondarribia baino 2 segundu bizkorrago. Sekidea, 20 segundoan, edo minutu ordean. Galdu duen zera hori. Azkar horiek, oso azkar. Galdu dute, untzi bat, segundo. Begira orain Arraun orain txari da, reakzionatzen. Gero azkeneko momentuan eta poparean ere bai. Hau berea du, bigarren, lehenbiziko luzearen bigarren argia. Bueno, 3 ontzi ditugu segundu bakar batean. Minutua balizarako luze azkarra izango da, hau, etortzen denbora gehiago beharko dute, empleatuko dute. Tolosaldea eta Orio buruan. Orio. Arraunen bizi, 1 metro. Ea Mario Moreno lakoa. Agresivo, atrás. Bat. Atrás. Bi. Segi. Hoi baino bizia hori adiz 39 palada hartu. Beste ritmo batean, Beste ritmo batean. Baliz, Piñeiro, pronto. Dira hori jotan. Bai, oso zuti ondo. Arraun behar bada zerroi pasar. Ongi zuzendu du. Oriok egin du, maniobra itxia eta egokia, oain Donostiarra. 5 eta 15 Oriok, Tolosaldeak 5 eta 16, Arraun Lagunakek 5 eta 17, eta Donostiarrak 5 eta 19. Eta orain 3 ontzi segundu bakar batean. Oso giatera da Arraun, begira, Orio segituan estriborrera, segituan dator Orio. Bailaren zodiaka hor, orain begira. Hori kalte egin dio Arraun. Bueno. Ez da posible. Baina hori ez da posible.
Ez arraundelak hori ezin da. Epailarekin doan Marinelak maniobra kaskarra. Bueno, Orio eta Arraun Laguna segundu batera. Baina argi norabideak zuzendu beharko du Etxanizek. Orain doa epailea hor zartzera. Zuzendu beharko du. Azkar zuzendu behar du, Momentuz bandera txuriarekin agindu du ababorrera joateko. Zigarren kalean nabarmen. Arraun estropadaren buruan Oriorekin. Atera kalean baina nortik. Tolosaldea 2 segundora, Donostiarra 5. Arraun Lagunak jarriko dio muga, hori bere kalean zartu baitira horiak. 31 eskuti du, Arraun Lagunak. Bai. Lehenbiziko aldiz, GPS-ak alde. Metro batzutan hortik jarraituko du Arraunek, ez du utziko. Ez du utziko eta gero nahi duen, nahi. Alduenean indarra du hanka. Komenigarri iruditzen zaionean aldatuko du. Argi, karo. Orain, Etxanizi zer eskatzen dio itxasoak estriborra. Eta lehen ere, honetan maixua da Andre Astudillo, Santi Zabale eta entrenatzaile zela Orion, eta zera patroina det, maixuki defendatu zuen kalea gogoan dut, Orain Orio bere kalean da begira. Baina, Arraun 2 segunduko tartearekin. Bira, Orio eta Tolosaldea 3. Baten du beste abiadura batean doala, Arraun Lagunak. Baina hau ez dago erabakita, zabali dago lehia. Hau bere horretan, Orio Torrentza 7 minutu terrenean, 2 segundora gotea, Tolosa ere 3 argi, Bai. Tolosa ere. Erori dena Donostiarra da, beste 3 hor daude. Luzeko gorra izango da, 6 minutu inguru beharko dituzte. 5 minutu luze bai behintzat. 3 segundo, hau da Arraunen momenturik onena, Orio burrukalari bat dute gaur aldamenean. Argi norabideak, hemen zeinen hando ikusten dan, ezin, Etxanizek ezin. Olatuak gustu hartuko eta ustez, eta Andre Astudillo bikain. Bere kaleari. Hemen da, Astudillo. Horantxe momentu onena, estropada zidenetik liderarentzat. Donostiarra 10 segunduko atzerapenarekin eta Erne, zeren Hondarribia 2 segundo atzetik izango luke, konparaketa, lehen txandako garailarekin. 3 segundo oraindik Tolosaldea galdu ditu, 5, Orio 3, 4, ontzi bat pasatxo. Orain doa Arraun, Mikel, Bai. Hartu du bere abiadura. Hor begira, hor. Zibat, Orio azaltzen da, olatuarekin. 3-4 pala da olatu. Azpiti pasatzen da olatu. Gehiago nahi duela. Arriba, Tribol. Hoy tampoco. Vamos, campeonas. Sois enormes. Gaur ere, aurretik ea. Ez gaituzte pasako, hor dago mesua, patroiarena 5 segundo. Bere kaleti nola datorren. Arraun Lagunak ekori hori, Tolosaldeari 6. Bigarren luzean Arraun Lagunak liderra nagusi, baina lehenengoan desente sufritu eta gero. Orain Orio gaukera badu, ez triborrera jotzeko, Bueno, gaur agertu dala, Arraun Lagunaken nagusitasuna, hortu osoan bezala xe. Errenta ederra hartuta. Bigarren posturako dago, Bigarren posturako, Orio eta Tolosaldearen artean lehia. Zailkapen nagusian Tolosaldea bigarrena da 76rekin, Oriok 74 ditu eta Donostiarrak beste horren beste. Donostiarra gaur erori da, estropada kaskara ari dira egiten. 17 segundoko galera, litekena da amaieran Hondarribiak aurre hartzea, Donostiarra. Ekarri aldia orentxe. Gira hor Tolosa eta orain olatua, pasa azpitik. Bai, olatu horri begira, iagoan. 3 ontziak, olatu bailara. Olatua sartu, azpiti pasako zaie, abiadura puntu bat eman da. Zazpi segunduko errenta, 6 orain, Arraun aurretik. Eta Tolosaldea Orioren aurretik orain. Hondarribia Donostiarra baino segundutxo bat, 2 bizkorrago legoke, beraz zailkapenari begira, gaurko honetan. Begira Tolosak. Orain Arraun.
Tolosak aurre hartu dio hori. Eta azken txampan, entxe olatua denentzat. Bai, ederra olatua. Arraun lagunak aurretik. Arraun, bai, 11-0 Garaipen handia, bai Tolosa, bai Orio. 11-0 Arraun lagunak Tolosaldeak 11 eta 15, Oriok 11 eta 18 hemen dator Donostiarra, bai Donostiarra. Eta Hondarribiaren atzetik, 11 eta 26 Hondarribiaren denbora, Donostiarrak 11 eta 28. Palmareserako, Lugaineneko bitrina horietarako, bat gehiago eta kolore horiarekin. Orio Kapina banderaren 12. edizioa, Arraun lagunak irabazi du, bigarren luzean lan ederra egin eta gero igo. Bai, bigarren luzean, eta esango nuke, atzetik ere ibili da, lehenbiziko luzean 3 atzetik, Mikel, eta, bueno, hor bere reakzioa, 4. minutarrian edo, orduantxe hasi da, eta nabarmenduko nuke gaur, ontzionek egin duen lana noski, baina Andrea Astudiloren kalearen defentsa, baditu bizpairu, bideoan gordeta eduki, eta erakusteko modukoak, Gaur bintzat, bai. Hori bezarkada, hori posa. Bai. Hau faltatzela, hau ere bai. Atakaztuan daudenetan, iaztero edo askotan, atera egiten dira, Eta ez dutzen dituzte, kontrarioek, Ez dutzen dituzten ez. Quien pueda que nos aguante, ez tutu hor, Bueno, hauxe epailearena. Epailea. Begira, hor, nola eman dion abante motorrari geldi geratu, olatuak atera, eta olatu horiek ikeragarrizko kalteapenetan eragiten dute. Eta hau, hortxe, zikinaren erdian, arraunketa galdu, abiadora moztu, indarrak xautu hori martxan jartzen, eta hori ere ikusi genuen aurten, ez dakit, zesta hon iruditzen, zestako estropadan izan zen. Arraun lagunak arazoak arazo, garaipen garbia lortu du hemen Orioko uretan. Eta 12 jokatu, eta 12ak irabazi. 4 falta dira, eta helburu garbiarekin ari dira. Hau eta hundiena. Ligako estropada denak irabaztea da, haien erronka, liga segurua dute, baina irabazteko modu berezia litzateke estropada etorri da bere lehenbiziko kale hortatik bukaeran utzi dio Laien Izagirrek traineruari istriborrera. Hori hori txukun, lehen luzea oso ona, gero, arraun topatu dute hor, istriborrera mugitzen alegindu dira, baina arraun zen kalearen jabe eta... Orio erasoko agresibo bat ikusi dugu. Bai. Norabideak ere prez ditugu. Ikusteko modukoak izango dira. Ederki adiraziko dugu, irudi hauetan. Egira, kanporan Tolosa bere kaletik, metrorik egin gabe, Orio eta Arraun ere bai.
bueno, Orio 6 metro gutxiago, 6 metro gutxiago. Ez dira, txarrak, segundo terdi. Baina hemen etorreran, begira, Tolosa pixkat nola zabalduen baborrera, gero egin du baborretik etorri eta estriborrera, eta Arraun Lagunak zer egin duen, ziabo gartu, Orio markatu, utziez, horregon da, banderaren ez dakit, kirtena gutxine izango nuke, eta bukaeran, berak 31 askotik nahi izan duenean, etorri. Oso ongi niretzat gaur Andrea Astudio. Bueno, aurrera, Andrea berarekin da, eta Eritz Hernandez. Bai, baditugulako gaur gauza galdetzeko Andreari. Andrea, lehen da bizi, nola ikusi duzu bigarren luzea hasieran, hor epaiaren zodiak hori zuen aurrean gurutzatu denean, ziztu bizian, nola bizi izan duzu, ze pentsatzen duzu horretaz? Nik uste ja estropa asko indituztela jakiteko horretzeala egon behar, pero bueno, ez dakit. Gaina esan dit lehenengo kalean neola, pero baztekan beste lekuku batean kokatzea edo, porque justo probatikan ja azeleratu indu eta olatuak inditu, pero bueno. Hala eta guztiz ere, gaurkoan beste bandera bat, okerrez banago Oriokoa irabazten duzuen lehen aldia da, pentsatzen dut, hori kolorea ere Lugainan izatea plazerra izango dela, ezta? Bai, azkenen banderak dira eta guztiak nahi ditugu, plenoaren bilagoaz, horrekin amesten dugu baintxe bertan, eta bueno, bai hori, referentzik gabe eta hola indegula estropada guztia, porque koberturarik ez dago, eta bueno, azkenen ondo, ikusi hor, pixkat hasieran gaizki, geho ja remontatu indegu, asko konstatu zaigu asentatzea, pero bueno, ja geho ziago gara iristean taula ondo. Hor ikusi nahiko ez dakit lehenengo sartzen ginalan edo bigarren, pero ondo. Patroien arteko borroka ere ikusi dugu, zure kalea defendatzea tokatzen zen gaur. Bai, azkenen utzi nun kalea eta olatu aprobetxatu, pero bueno, kalea defendatzeko aukera hori ere ikusi eta bueno, hori kontrakoa molestatzen du, zuzendu behar dulako, eta nahiago hori egitea eta beak denboa galtzea zuzentzen eta nire alde izango dalako. Zorionak Andrea bat gehiago, disfrutatu. Bai, eskerrik asko. Bueno, etzegoen lehenbiziko kalean, Etzegoen lehenbiziko kalean. Epaileak hori izan dio, baina etzegoen lehenbiziko kalean. Eta bere alde esan behar den gauza da, telefono bidez ematen ditu, bere aginduak beti entrenatzaileak, gaur kobertura arazoak, eta berak aurrez etxabek emango zizkion, hau eta hau, horrela eta horrela, baina berak oso ondo aukeratu ditu momentuak, bikain. Kategorian. Toki honek badu berezitasun hori. Hemen koberturak aldo egiten dira, hemen talaimendionen azpian. Bueno, Arraun Lagunak orain 86 puntu, Tolosaldea bigarren, 73rekin, Oriok 70, Donostiarrak 78. Eta bekaldean, garrantzitsua, Hondarribiaren atzetik 6. Ibaika, 32 ditu Errenteriako taldeak, Kabok 27. Beste lau, estropada falta direnez, nahikoa litzateke, azpimarratu dugun bezala, Kaboren atzetik kokatzea hor eta puntu bakarra galtzea estropada bakoitzean Ibaikako entzat. Edo beste erabatera esan da pentsatuz Kabok orain arteko ikusita zaila duela 5. postu bat lortzea, nahikoa lukela Ibaikak tiran atzetik lagatzea urrengo estropadetan. Hori da goneko zulua ikusten da, 5 puntuketakoa, Mikel. Hor kontua da gainera, Ibaik eta Kaboren artean asko jota tiran sartuko dela. Oker ikeragarrik ez baldin bada, eta Arraunean logikari baldin bada, eta betetzen baldin bada, da urte osoan, denboraldi osoan zehar ikusten ari garen. Bueno, patroien zerkapenean gaur Ibaikak korreteik 8, Nerea Perezek 7, Tubiok 6. Gero Garmendiak 5, Astudillo 4, Etxanizek 3, Del Riok 2 eta Laiene Izagirrek 1. Osoa emango dizuet zuek zenun kontuak eta hausnarketak ondo egiteko. Eta zerkapen nagusian Tubiok 77, Garmendiak 72, Nerea Perezek 57, Etxaniz gero 56rekin. Hau da, lehen postutan 6. Andrea Astudillo eta Tolosaldeakoak 2 izanik eta txandak ari direnez, azken tokitan, baina ez gaizki ari direlako. Gaur punto bat, Laiene Izagirre. Eta bandera berehala hartuko dute Arraun Lagunakekoek, eta bien bitartean azken minutu zoragarri hori eskainiko dizuegu. Hemen da Garaile, lehenengo aldiz, Orio Kanpina banderan Arraun Laguna. ¡Arriba! ¡Últimas 23 horas!
Hortxe, sari banaketaren garaia Natalia Tubiok Miriam Anitu Anderearen eskutik hartu du, Euskal Irrati Telebistaren saria, produzio zuzendaria dena bera, eta bestetik orain bandera posposik hartuko du, ez bera bakarri, hasi dira eta ospatzen bere taldekide guztiak Lugainen ontzetik. Anuska Esnal, Orioko alkateak, emango dio bandera, hortxe dugu prest. Bigarrena, aurtengoa. Patxadaz eta posik ari dira. Goza desatela, historikoa. Goza desatela, historiarako talde bat, historiarako irudiak usten ari dira. Horrelakoak bere haien ibilbide osoan ere, seguruenik ez dira errepikatu. Oso zaila baita. Hor da banderarekin, Andrea Astudillo. Dejo ondo jola. Iruditzen hauek, Mikel, arraunketarekin mina handia egiten. Bestea baino luzeago ari dira, arraunean. Patioak ez dakizkigu, kultura jaingo nituzke. Seguro asko gainera palankaldetik eta... Balek, ikusten da, beste bloke bat, beste pasara bat, beste kategori bateko. Errespeto zorekin izan da, zere ikusten da. Eta estropadako uneren batean ezpada bestean, nagusitasun hori beti agertzen. Eta gaur, burua hotz ere, mantentzen badakitela erakutsi dute, lehen luze horretan, Orio eta Tolosa aurretik izan direnean. Hori, eta gero, patroi handi bat. Patroi handi bat, arrekin. Gaur, beste behin berretsi duen moduan. Andrea Astudillo, agindu emango du, arraunak gora. Zorionak! Arraun lagunak elkarteari, Orioko banderan, palmaresean, hortxe du bere tokia, hemendik aurrera. Arraun lagunakek eta gaur gainera datua, iragarkitara joan aurretik, lehen luzean 3 izan dira, Oriok atera dio, segundu terdi, bigarren luzean, bigarrenari Tolosari, 7 segundu terdi. Zanduten arazoarekin, paliarekin horpare bat segundu galdu dituzte. Horrekin dena esana dago. Zorionak arraun lagunaki, hause izan da emakumeen lehiak Euskotren Ligan hemen Orion emandakoa, iragarkiak eta berehala Euskolabel Liga izango dugu izpide Orioko 12. bandera izango da jokoan gizonezkoentzat.